Ariketa hau klasean egin genuen, ia modu honetan lagungarria izan daiteken. Lehen azaldu egin ditudan adjektiboak hemen ipini ditut, ez? Omnis, omne, bi bukaeratako adjektibo bat, hirugarren deklinabidea jarraitzen duena. Orduan, adierazburu honek adierazten duena da maskulino eta femeninorako omnis forma bat nominatiboan eta neutrorako beste bat. Orduan, lehen ikusi egin dugun moduan, hauek dira parisilaboak eta erregularrak. Orduan, jarraitu behar dute hirugarren deklinabideko parisilaboen bukaera. Horrek esan nahi du, bukaera hauek guztiak aukeratzerakoan, hemen dauzkazuenak, horietan aukeratu behar duzue behar den momentuan parisilaboen bukaera. Bueno, goazen poliki egitera. Nola egiten da nominatiboa? Nominatiboa da, nominatibo bera, adierazburua markatzen duena, orduan, nominatiboa maskulino femenino singularrean omnis eta omne neutroan, ez? Omnis, omne, bale. Bokatiboa da berdina, orduan hau ez da aldatzen berriro, omnis, omne. Eta akusatiboan ja ikusten dugu aldaketa bat. Maskulino eta femeninoek egiten dute omnem, orduan, omnem akusatiboa emekin, eta neutroa jarraitzen du ekin, omne. Genitiboa. Genitiboa behar du iz, omnis. Maskulino femeninorako, omnis neutrorako. Datibo omni, ablatibo omne, maskulino eta femeninotan. Eta neutrotan, maskulino, datibo barkatu omni, eta ablatiboa omni. Gogoratu parisilaboak dira, eta ablatibo plural singularrean i bat hartu egiten dute. Pluralerako beste hainbeste. Lexema mantendu egiten dut, eta eramaten ditut bukaera hauek guztiak lexemarekin egotera. Hortxe elkarrekin. Orduan, maskulino eta femenino plurala geratzen zait omnes, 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 hau geizki joan da, izan behar da omnium dalako, parisilaboa, omnibus, eta hemen azpian ikusten ez den omnibus. A ber, eramango dut hobeto. Bueno, omnibus, hemen azpian dago. Eta neutroari dagokionez, lexema bera mantendu egiten da, eta parisilaboa denez, bi hauen artean geratu egiten naiz omniarekin. Orduan, omnia, omnia, akusatibo omnia, honekin, genitibo plural omnium, gogoratu, parisilaboa dalako, omnibus eta omnibus.